Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, and watch it burn. Tear me apart, and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Arratsaldeon eta ongi etorriak gaurko larun bat arratsalde magiko honetara, miragarri honetara. Kriston giroa daukagu kanpoan ez egoteko, etxe barruan egoteko. Eta hemen zuzenean Ganinfernuren kanalean zaude, ni izketan Ganinfernu nola ez, eta gaurkoan egingo duguna da League of Legendseko denboraldi berria aspaldi hasi zen, hilabete bat bada, uste dut hasi zenetik, ez bali manago oker. Eta jolastuko ditugu mailaketze 10 partida horiek, ez? Bueno, gaur partida pare bat 3 gutxi gora bera. Denbora ematen ditena 3 partida horrela jolastuko ditut. Kontuan izan behar dena da, nien izela jokalari abila. Hontan asko jolastu dut, baino esango nuke, uste dut lehen urtean brontzean nengoela, ez bali manago oker, baino brontzela, baino ez jolasteagatik handa hori dana, baino hortikan ibili ditzen, baina nik uste burnian bukatzez bali madugu, ez da problema ikan, hortikan gora bakarri dago, jotzea, berago ezin da, berago desinstalatzea bakarrik tokatuko litzateke. Beraz, honen bestez, partidari hasiera emango diot. Eta, momentotean, dena ongi entzuten den. Kaixo, Riberrock, arratsaldeon, ongi etorri. Proba bat egingo duten ondo entzuten den. Kaixo ibila, kaixo una, arratsaldeon, bioi, ongi etorri, eta mila esker nirekin izatatikan. Komentatu duana da, zuek sartu horretik justu, gaur egingo duana da League of Legendseko posizionak eta partidak, ez? 10 partida jolastu behar dira, zure maila zein den esateko, eta hortikan gero, bale, ondo entzuten da, perfecto. Bueno, besterik gabe, aurrera, edozein duda bale makazue, txatean idatzi, igual pixat kontratatu nago naiz, ze ranketak jolastea pixka bat tensioa provokatzen dit, baino, hombre, lasto txapel, eskerrik asko, nire bizarragatik anezatezu sexy hori, ez? Eskerrak kamara ez da daugaden jarrita, bestela, bueno, gauerdiko hauntzaren estula, hoxe, hauntzan hilian niz eskatu entxe bertan, nire kokotzian. Besteik gabe, hasingo gea, ondo irutzen bale mazaizue, edozein galdera bale makazue lase egin, edozein komentario, ongi etorriak, beti ere errespetuz, noski, eta, bari, hiru bat partida la jolastuko ditut, nik uste 2 ordu horrela izango dela partidak, eta gero, espaleman dago ker, arratzadeko seiretan erraskin dago zuzenean, bera saiatuko naiz, pixka bat luzatzen, era bate edo bestea 6 inguru arte, eta gero erraskin nahi paseko diot, nire antortxa digital hori, ezta? Besterik gabe, barrora, hemen txe, klasifikatorio duo, perfecto. Ja, estresatu nauk. LOL desinstalatuta bali magazu, lasto txapel, ez instalatu berriro, hau droga bada, esan nahi beti frustratuta bukatzen dut, eta beti jolasten, ez dakit, azkenean zerbaitzea da, ez dakit, nola esaten den hori, amore toksiko hori, eta nire kasuan nik normalki jolasten dut, goiko aldean, eta bigarrena erdian hartzen dut, normalki top jartzen didate, goiko aldean, suerteri daukagun, eta hola, xe!
Ibila, lolea jolasten, bai, nasunian partida batzuk jolastuko ditugu. Lolek badauka, ikasketa bat, boten kontra, eta horrekin hasita nahiko esaten da, pixka bat jokoaren mekanikak eta horian nahi ikusteko. Tota bi bezala hori da. Bai, azkenean mobak dira, biak, ez bali nago oker. Asheren cosplaya. Bueno, Ashe. Bueno, beste batzu badaude, Odeo, Miss Fortune, alakuak, ez da? Pillin. Garen bat, espata hundiarekin, horrelako gauzak, ez? Interesgarria. Bueno, kola daukagula, minutu eta 16. Ez dut partidari jolastu, oza, uste dut, aurtengo temporada, denboraldi hasi denetikan, ez dut dela jolastu ranketik. Asheren senarra, vale, ondo begiztatuta. Eta ranketik ez dut jolastu, eta ez bali managoker, partida pare bat jolastu ditut askekoak, edo libreak direnak, edo hori ez, rekrutamiento deitzen den hortan. Eta gehiena aramean jolastu naiz, baina arama oso ezberdina da, konparatuz. Horai jolastuko duguena, askoz ez, hori karril bakarra daukagu, eta da, denbora guztin, hostiak banatzia, edo hartzia. Nere kasuan, normalki hartu. Txarrakena txarradek, baina bueno, ebaldik. Mundu hontan, danetik egon berdik, ezta? Perfecto, ordu. Opa. Edo zein galderak baldin badakazue, edo dudaik, edo komentaioik lasai idatzi, hortako gaudeta. Arratxalde, oantxe bertan justu eguzki, atero hemen mitzaz zarautzen, baina negu giro do, euria egin dagin. Orduan, aprotxetuko dugu, etxean gelitu, goxo, kolaka hautxo bat hartu edo, urpiskat, nire kasuan. Eta mentxe. Bai, hori de, Kapital Planetorate jarri nian, gure eroia. Bai. Oso jende gutxik, inork, lolea jolazena, loleko partidan barban, kontrolatu da, zergatik dagoen izen hori. Baina bai, Kapital Planet, gure eroia, esabazazu lurreko loia. Hori egin behar den beste euskarazko abesti tierrotan hori nahiko altu egon berko luke, Dotako nekin batea, eta Dragoibolaren guazen lagunok eta bukaerakoa. Aurrenengo Dragoibola originalekoak. Horiek ditu, nire ustez, top of the high, esaten dena. Bueno, ez dakit, Atori Ninja, bai, Atori Ninja gerlari txikia, zuzatzen dendetik, guratzeko zara, hausoko eroia. Truenei mortal, nice, ondo. Hiltza esten trumoia, perfecto, vale. Lasai, beste baten nabaldi maduzu, jolasteko gara. Edo gaur bertan, Osan, ni klasifikatoriak egingo ditut, bari, pereza ematen ditelako bakarri jolaste gaur zuen konpainerekin, erresago izango da dena. Hala ere, denbora asko dijoa, partida bilatzen, ez luke beharko berez horren beste denbora, nire kasuan, nire nivelarekin eta hori dena, baina tira. Igual, pixka bat sistema saturatuta egotea dauka, larun bata izan eta ordu hontan igual jende asko abil jolasten, baina bueno, humorearekin hartu beharko dugu. Pazientzia ere garrantzitsu izaten da batzutan bideo jokotan. Gero, pazientzia guztia galduko dut, hemen. Gila, Rocket League jolastu berdela hori da. Perfecto, vale, lasai, beste baten lasto txapel, egingo dugu crossover horietako bat eta jolastuko gara. Hori bai, nik beti humorez, beti, netzan, zehatzen naiz, aleten nire mailarik onen erakusten dut, baina beti humorez, galtzen bali galdu egiten da, eta hori guztiarekin da irazten dena nire bai. Ni zehatzen naiz, nire, karo, lolean, nivel ezberdinak daude. Eta gordun, bakoitzak ikusi behar du nun David. Adibidez nik makroestrategia hori eta horren ikan ez daukat oso landuta, pixka bat bai, baina gehien bat zehatzen naiz, nire pertsonaien erabilpena ikasten edo horrelako bat. Eta ez ditut pertsonaia normalak ibiltzen, bueno, ohikoak edo gustatzen zeskidanak ibiltzen ditut. Eta normalki ez dira duten operik. Vale, goiko aldean nago eta azkena naiz erabiltzen, perfecto. Jokoaren volumena altu daukazue, ondo entzuten da, gutxiegi, pixka bat hori behiratzen faltako nitzedeke, esango baldin bazeneate, asko eskartuko nizueke. Vale, gutxo gara bera, bai, pixka volumenan baju jarreta daukate, gehiagi ez molestatzeko, azkenean soinu asko egoten da, eta zeke nu behar dut, nazka maten duena goian. A ber, zertzegoen fuerte azkenengo aldiz? Ez dakit pa.
horn kenduko dut. Ez zait gustatzen hornen konta jolaztea. Vale, eskerrik asko, River. Vale, txuku, perfecto, a ber. Hombre, Timo kendu didate. Nik Timorekin asko jolasten dut, asko gustatzen zait. Naska ematea noski. Bueno, nik esango nuke, a ber, bitartez gogoratu bernaiz ez dakit hola zen, ez nago ziur, baino horrela xeutziko dut. Vale. Nire ideia... nik Timo Ozek cosplaya. Nik Timo demoniako daukat, beste bere garaian atera zuten... Erorien posizioak, hemen ikusten da, 3 daude, ezta? Hau da izango litzateke goiko aldea, erdibidea, a ber. Ez dakit, edo Jiren kontra edo Yasuoren kontra nahi zen, perfecto. Baina nik Queen ere bakiko dut. Eta noski. Hau eta... Flasha, perfecto. Bueno, dago goiko aldekoa, erdikoa, bekoa eta basoa. Hori da, top, ni jungla, support, ADC dira 5 postuak, bai. Hori da, normalki goiko aldean tankeak joaten dira, edo pertsonaia gogorrak. Bueno, kasu honetan nik pixkat Queen hartu dut, hori, sagatikan. Distantziara jo eta asko gustatzen zait. Berez, Queen zer da, topean asko ibiltzen da, eta listo esango nuke. Egia esan, Queen ez da asko ibiltzen, nik ez dut asko ikusi jolasten behintzat. Da pertsonaia astutako horietako bat da. Bai, bueno, hori supportan eta hori bai pixkat aldatu da. Adibidez, zena bat baldin bada daukazu ADC bezala. A ber, ondo jartzen dudan. Vale, zena baldin bada daukazu ADC bezala, egiten dute supportak eraman minionak eta zenak farmeatzen du beste era batera, bere kit de habilidades esaten denarekin. Adibidez, orduan hor aldatuko litzateke rola. Bueno, rola ez da aldatzen, baina bai jolasteko era. Baina bai, normalki horrela izaten da. AD carryak egiten duena da minionak eta jaso eta dirua bildu bere power spike lortzeko, eta supportak zaindu egin beharko luke. Bueno, supportak era ezberdineta dauka jolaste, badauka izatea, esango nukena da ADC-a zaindu bakarik, edo mapan zehar ibiltzen badauka, osea, supportak ere badauka beste utilidade puntu bate bai, edo, ordu, segun nolako jolasteko era daukasun, era batera edo bestera jolastu zaitezke. Vale. Bueno. Eta aurrenengo partida hasi da. Venga, hasi da aventura. Piraten aro berria. Vale. Vale, sako hasiko da gorrian. Eta beraz nik Bienvenidos a la grieta del igual invocador. hemen jarriko naiz. Bada espara. Ikusteko baldin badatozten edo ez. Pixka bat babesean. Para los súbditos. Ashe, Kaylin edo Miss Fortune. Bai, horiek baino bai. Oain oso fuerte dabilena da, bueno, support moduan, baina berez ez dela supporta, da Twitch arratoia. Hor, erabiltzen, gainera eramaten da AP. Abilezia indarra erabiltzen da eta neko txikizio egiten du, bai. Badaukazu ere bason eramatea, asko aldatu da, baina bueno. Ni divertitzen da joten naiz, nahi kuinekin gustatzen zait mapantzear egan ibiltzea. Vale, ez dut uste hemendikan datoztenik. Igual beitikan sartu dira. Baina, bueno. Gure kasuan, Victor daukago erdian, sako basoan, eta behian tanketx eta... Ui, hau zeindek. Horren izena, hori idek, personaje berria. Oantxe bertan ez dakit dena zein den. Ez dakit zein datorren. Vale. Bueno, saiatu behar gara hementxe binionak ez galtzen. Vale. Honekin. Bai, ez eman bigarrengoa. Bai, horrek etxek emani. Vale. Yasuoren kontra. Perfecto. Bueno, hasiko da lantzan. Alde batetik ezera. Bueno, ez dakit.
Venga, botasak. Tornatua. Vale, pixka bat hortxe daukagu. Garrantzitsua da minionak ez galtzea. Albaldin bada, noski. Baina, bueno, aspaldi jolastu gabe honez. Bueno, saiatuko dena da nazka ematen. Yasuo, jauna. Eta nik lase jolastuko dut, ez dakat presarik esertarako. Venga. Para papa. Saiatuko dena da demora guztian sartzen, hori da. Horrek, ez tekeat, horrek moztu itezean ikan. Bueno, bat. Bueno, lasai jolastuko dut, pixka bat bildurtuta. Lasai, Hemen nagola sako etorri zain. Nahi ba, bizka blokeatuta gertuko, Opa, idek. Bueno, minionak aurrera doaz. Yasuo hau ez da oso ona egia esan da. Ni oso txarra naiz, baino. Gainera zea bota dit. Balamin kontu zibili behar dut. Banekin hori ingo zila. Baina, bueno. Bueno. Gaina ez naukillo. Hasi gaituk. Taratatata. Pere. Para Yasuo egurra emantziak. Bueno, gertatzek, ez da pasatzen. Yasuo atzera jundak elasango nike.
Macho, baino seguru. Vale. A ver, va. Para. Ai, nola igartzen den aspaldi jolastu gabe nengoela, baina tira. Pam. Ecco tu che maraviglia, ah, jaja. Ya sí, no mate, ¿no? No. Ha muerto un aliado. Bueno, oain min pixkat. Queenekin hona daukazu teleporti gabe oso askar iristen zarela berriro, orduan minionak gutxi, bueno, kristo paliza ematen nahi zait, ez? Bai, ja bikoiztu egiten dit minionetan jasuok, beraz... Vale, gastatu inerre. Hemen nengoik? Ona, dragoia guretzako. Se me has quedado mate con el aquí. Venga, pesado. Astuna seáis, va, Venga. Astuna. Astuna aquí, Yasuo. Bueno. Seguís otra contore que guione ahora. Ha muerto un aliado. Ha muerto un aliado. Manai gabe gelditzen nauk. Bai. Ona ahí, saco. Good job. Saco por...
Bueno, Yasuo hilik sako, así que ondo nere partez. Telefonua horreke jo berdik. Yasuo ez diat ikusten niño. Pronto caerán las placas de las torretas. Venga. Ai. Gaizki jolastu jator oso pirauen bernintuan. Junin bernintuan. Bueno, hola ikastek. Bueno, pixena. Vuestra torreta ha sido destruida. Ah, mierda. Vuestra torreta ha sido destruida. Acá te que sé qué es. Bueno, no hay. Oye. Madre mía. Ah, macho maitía. A ver. Se va a ir Nikori. Ah, Antukun, raid bat egin didazula, eskerrik asko. Horantxe konturatu naiz. Kontzentratutan egoen partidan eta horregazikan ez ditut eskertu, baino mila esker. Eta ongi etorria ben hori. A ber, oide jasotzen nahi nakoen paliza. Bai, oso ondo. Ai, bueno. Pixkanaka. Ez da guzteik. Humoriekin hartu beharko jueo. Victor. Tranquilo. No agua. Eskerrik asko. Marcha del enemigo. Bueno, a ver, akali hori akatzeko erizak nahi. A ver. Marcha del enemigo. Vale. El enemigo es imparable. Venga, mayor. Joder. Yuhu. Egurra jaso, beti zako korre. Pixka bat, Aia, macho maitia. Ai. Taratatatam. Bueno, etxaia... Permite. Etxaia potente baino gehiago ni txarra nauk. Eta Queen deck pertsonaia bat oso eskasa egia esan da, Baina, bueno. Eta aurrenengo partida da, zizen bat denbora jolazten dudana momentu enten, eta Yasuo ere bai, hori, indarra hartu du, eta beraz, egurra emango dite, osea, nahi duen bezala, Osea, hortan ez euki zaikan. Baina, bueno, aldudan egin eta listo.
No sé. Coño, kostata! Vale, eskertu laguntza. Vale, venga, va. Aigea eta pixena aurreak ajuten. Ha muerto un guardián. Eta hartuko dut abiadura, pixka bat gehiago. Berba, zerbait gehiago. Bai, ondo egin dut egia esan. Nik niko egurre eman diet, baina nik ez daukat niko indarrik. Eta ez dut uste izango dudanik, eta hoben kontra gutxi jo. Hori, itxutzea bakarri dakat, ez dakat beste inengo herramientari. Presente, vale. Venga, va. Vuestra torreta ha sido destruida. ¡Ay! Píxcate, gaticán. Venga, Katusa, que me cedes. ¡Hala, hala! Vale. Ondo. Vuestro inhibidor ha sido destruido. Bueno, bitartez non paleta, emango zutek, baina... A ber, hau saltzen baldin batut... Hau hartuko dut. Ez dakit zein den behar ritual. Zertan da ona zure heroia egan egiten. Berez, Queen erabiltzen da zure linean pixka bat puxeatu ez, eta ondoko lerrora joan laguntzera eta bueltatu eta horrela. Laguntzen dizuna da, bizio asko ematen mapan zehar. Kasu honetan ezin izan dut egin, ze jasuok, hori, erditikan ebakin hau. Ha muerto un enemigo. Bueno, eta hortako ere balioik. Venga. Ona ahí. Takatu ja, hoi. Bai, nik etxekin nola inieten, baina bai. Arbustoan sarteta, xa galtzen dute, ikustekoa. Urdina daukana, egin beharko nukena da egan egin, eta urrutira joan. Baina, urdina daukana ez, mana... Mana eren generazioa asko daukat igota. Orduan hemen jarriko dut loretxo bat ikusteko norbait datorren edo ez, eta nik aurrez egiteko. Egin behar dudan da posizioa irabazi. Oraindik ez daukago galduta, baina tira, a ber. Eta horren orain, da estrategia ondoko lerron batera joan. Eta... Ha muerto un enemigo. Ha muerto un enemigo. Un enemigo. Epa... Ona! Ez dakit nik hau ona den, ideia. Vale, horrein nik aprotxatuko dut hemen metu bat, oste? Eta egingo naizena iesi joan. Ontako balio du, alde batetik bestera iesi joateko. Edo zein momentutan. Eta oain... Ai, Josus. Para. Nire berdu dana da, hau dena bultza.
Vale, ja urdina ez daukat, orduan beraz orain. Kontuz ibili beharko dut. Ez dut inor ikusten. A ver, zer gertatzen den. A ver, hortikan. Racha de asesinatos. Aupa, aupa, ahi ditu, pixkana, pixkana. Oideki! Ho! Dani bantxak. Ona, gari, ona. Flash hori etzen nuen espero, Nik ere ez, negabe mandio botoiari. Beraz, dana ondo, ez? Vale, jasu hilda dago, orduan moren da momentua. Bueno, oain ari nahi da planteatzen da makroestrategia, egia esan da. Jasu hilda dago, honela etortzen denbora beharko du, beraz, badaukat 15 bat segundu hau botatzen hasteko, teleportik eta ez dutenez. Beraz, hortxe tapa. Irubi bat segundu, a ver. Eman, ez dut ikusten. Bota egingo dut eta hiltzen bali manaiz, ba, sorte txarra. Bai, bantxa. Bai, banekoa, eta hortxe jasuo. Gutxo gara bera. Lasai. El inhibidor se regenerará pronto. Ondo egea. Vale, eta orain hartu beharko nuke. A ber, zer daukaten beraiek. Bueno. Ez dakit zer hartu. Zer beharko nuke. Hau xatuko, venga. Eta abiadura gehiago. Venga. Hau pasako. Vale, ona. Ondo. Sako hori laguntza joan naiz. Ai, pena. Ai, gaizki jolastu nik, Aiz, pena. Bueno. Kontu zibili behar dudana. Bai, let it go, bai. Alare neko ari gara, mantentzen, egia esan da, hasieran eman didaten palizatik onera. Vale, lana orain da, alde bat hartu eta alduan gehiena bultza, eta aldegin horrela ibili behar dut. Ai, hau daukat, ez da... Vale. Oinik ez dago seguru zein den behar ditudan, baino, orain. Ez dago inor ni baino azkarra hori denik. Horren egin behar duna da hori da ikusi nola dagoen lerroak eta bultza. Hori da. Hori da nire lana. Aurreraka bultza. Bueno, venga. Horri ikusten ditut, borrokan ari direla, ni bitartez aurreraka joango naiz. Bultzatuko dut honera arte. Eta orain, hau bultzatu daukan naiz, jasu badator, garekin joango naiz. Eta egingo dudana da, atzera joan eta nik defendituko dut hori. Azkarna nire izenez, hori izango da nire lana. Defentsa lana egin. Bai. Polare, Hala, venga.
Eta orduan mapan alde batetik bestera, joan, bultza, iesi, joan, bultza, iesi. Hori da kuinekin egin dezakedan gauza darik onena oraintxe bertan. Ze borrokan ez daukat batere botererik, ez dut minazko egiten, baina bultza bai nahiko azkar, beraz, hori maiko estrategia horretan, barruan, egingo dute enez joango, alperrikan. Borrekan ari diren bitartean nik bultza egingo dut. Eta listo. Bai, basek izan berriten. Horregatik abentorrenak honea. Igual puerta con Luigi, que le saco nikek. Edo ez. A ver. Vale, behin dator. Vale. Hau, etxeako. Eta bale, behin joan dela ikusita. Baina urdina lapurtu diet. Bultatzen jarretu dut. Ez dut behin ikusten. Horra. Vale. Baitu pixat, adarrazko diet. Horrela, hori da. Eta nire lana izango da horrela, xe. Hauxe, behaiek hori egiten duten bitartean, nik nazka eman. Eta espero ez dutenean. Toma. Vale, defentsa lanak egingo ditut. Orain beraiek bultza egingo dute, baina nik defentsa lan egingo du pixka bat. Hori da. Nahi eta ari naiz. Vale, estrategia. Vale, hor beraiek ari dira beraien basea setiatzen, eta hor nik egingo duna da beste lerroa bultzatu. Tortzen dela, beste lerro batera. Eta horrela denbora guztiak. Oain urdina eta gorria ditu handiz, katorik egitea. Orain, hemen txago. Vale, orain. Joateko momentu iritsi da. Horrela, xe. Eta horrela, xe. Split push, bai, hemen bai berdina izango guke split push egitea, Bai, igual adek. Gerratzen da ni lerro guztietara, nola oso askatizten naizen, nire lana da porrokan ez hartu, nire taldekideak egurra banatzea alduten denei, eta nik obligatzea atzera bueltatzea. Eta hori orain, hau da nire lana. Taka. Eta ez datozen bitartean, nikoa. Betu, jasua atzera bueltatzea. Nik ez dut borratu gautu behar, nik egin behar dutena da lerroak txikitu eta presioa nire gana ekarri, hori da. Eta behaiek borrokatzen ari bitartean nik bitartez zuloa egin. Eta ikusten duzen bezala oso fuerte da biltza. Beraz. Ez naiz oso ondo hasi, baina estrategia funtzionatzen du, azkenean. Taka. Betu, bestaldean ja hasi dira pixapirate. Hori dek, eta nola nire taldekoak oso fuerte da biltzan, eta orain bertan ja behien power spike eta eritzi dite, nire ez borrekatzen dira.
Vale, bueno, pixka bai. Baina, ja, azkenengo mila zili, ba. Bueno, horrengo partida irazita. Tope. Etxo gaizki, Kuinekin horre egiten da. Pixka bat lineak, pixka bat nola den da, tak. Egia esan taldeak oso ondo bultzatu du, eta nik gabe ederto jolastu dute, ondo aguantatu dute, eta laguntza asko eskaini didate, Sako Gakeoa eta gero Samirak eta egin dutena, eta... Aurrengo puntua zilua, berreta masei. Hori gaizki dago, burnia 3 jartzen du baino, provisional, hierro 3, ondo, esan txarrenetan, ez oso horren txarra. Bueno, aurrenengo partida iraz egin dut, ez nuen espero, ez da horren beste aguantatuko nuen ikan, baina tira. 33 minutu. Normalki, ni bezalako... Oain bai, barkatu, ez den aldatu gortxe. Barkatu, fallo teknikoa. Nere errua, eskerrik asko horri berrak abizatzatikan, mila esker. Hemen ja batzuk pixkat hasi dira elkarri mokoka eta horrela, baino tira. Problema gabe, hemen burnia 3 jarri diate, baino da provisionala. Partida bat jolastu dut, amartik hemen jartzen du. Una partida de 10. Orduan, orain, bigarren partida da joango gara, eta... Bai, hori da, nik toksizidadia ez du, nik normalki egiten duana da, lasai jolastu, eta baldin badaude, lasai esatea, inongo kasurik ez egin, eta norbaitek laguntza eskaini baldin badit, eskerrik asko esan, adibidez Sakori bezala, edo Samira eta, tanken txetorri direnean, eskerrik asko eman, eta aurrera, eta listo. Bai, muteal, hori da, bueno, nik bazpare batzutan, jende bat bada oso majoena, eta laguntzen dizuna idazten da oleana, orduan bazpare daukat, nik ez detena da kasurik egiten. Orduan, orain, bigarrengo partidara, ez? Santarrak, oida, jarri, Vegetan telefonoa daukate, Vegetaren ahotsa egiten zuen telefonoak, 3.000 Twitchen goratzen zareten nola Vegetaren zea lortu genuen, berari diret eta santar horiek, esatea, a ber, Bueno, berriro berdina, top, goiko aldea, eta erdi hartuko dut, eta ea, beste egia esan behar dudana, ez dutan egin izan da, itemaren ordena, hor botak hartu ditut azkarrago joateko eta horiena, baina hor ni konfunditu naiz, berez hartu beharko nuke mina egitea. Baina kontutan izan da, Yasuok kriston paliza eman didala hasieran, baina kristonetakoa, orduan nahi hartu ditut bota horiek, pixka bat mina, velocidade gehiago izateko, minionak akatzen ez dira, eta jo bukaeran funtzionatu du estrategia gutxi gora, bera, ez? Ikusi duzen bezala. Bueno, nire jolasteko era hori izaten da, pixkat, nire jokua leheno alrez esan dut, ni makroestrategiaren alde gehiago egiten dut, eta nire mikro hori ez da horre oso ona, hauke hor jokaldi bat harra egin dut hor flasharekin eta zurikena ekidit ez da hori dena, baina bueno. A ber, hoain ez da gizar jolasteko duan egia esan. Ego zer gauza. Ni jolasten naiz, gustatzen zaizkidan edo txapeldunekin berdin dit momentu horretan zeintzu dauden fuerte, badakit jendeak, karo, ligak eta igotzeko, ez bali madozu jolasten momentu horretan topean metan barroan dauden txapeldunekin, eroiak guztira dauzkazu 160 bat eroi, a ber, txoen, ontsa esango izut, bitartez ikusta daukagu hori, ez? Campeones. Bueno, hau edanak dira. Ez, hau dira nik ditudanak. Ez? Hori da. Eta hemen daude, hau pila bat daude, nik ez ditut, erosi edo, bueno, puntua lortzen joaten dira eta erosteko aukera daude. Nik batzuk ditut, gustatzen zaizkidanak, eta beste batzuk, baina bai, esango nuke 150 daudela, a ber, txoin. Bestakit seguru zenbat dauden. Baina pila bat daude. Eta bakoitza dago pentsatuta berez, rol baterako, ez? Batzuk dira tankea dira, bestiak dira borrokalaria, bestiak distantzia mina egiten duenak, eza daude. Astiak daude. Eta hori dena, grupo. Bueno, deskansito, bitartez, orain, urpixkateran, ahotxarentzako. Partida bat 50 minutu. Iruterretan hasi nahi zuzeneko egiten, eta 20. Kostata, baino. A ber, 3 partida jolasteko aukera ditudan, 6 baino lehenago, eta gero erraskini emango diot paso, emango diot antortxa digitala, eskualdartzeka digitala. Eta uste dut behiek ibili behar dutela
Rocket Leaguera ez bali manago oker. Ai, amatxo beria. Humoriarekin. Ai, ez dakit badagoen beste streamer euskalunik lolera jolastu denik orain arte. Ez bali manago oker, hau da horrengo aldia, ez? Lolera jolasten garena, igual, dotara badakit baietz. Aurrena Watch Dogs bira jolastuko da erraskin, eta gero Rocket League. Bale, perfecto, beto, hor bi joku, zade. Satan bio txiki, hori, bai, egia, arrazoi. Bueno, bere komentatuko diot, eta beste batean egingo dugu duo mat, edo, bueno, jende gehiago elkartzen bali magara, 3, 4 pertsona, 5 pertsona. Ni Dota nahi sekula ibili. Ikusi dut, eta hori dana, baina nahi sekula ibili. Badakit dela, Dota eta League of Legends dira kompetentzia elkarrena, ez? Ezkenean joku mota, bueno, MOBA bada, ez? Berdina da, ezberdinak izango ditu, segurazki. Bere garaian Paragontzen bezala, eta Heroes of the Heart, nola da? Heroes of the Storm, eta holakoak, MOBAk dira guztiak. Eta ezkenean hori kaleak dituzte, eta hori dena. Baina, bueno, jokatuena ez bali manago ker... Host, hori da, Heroes of the Storm. Jokatuena ez bali manago hau dela. Hori da, munduan gehien jolasten... Ez da munduan gehien jolasten den bideojokua, baina bai da munduan gehien ikusten den bideojokua. Lehenengo bideojokua jolasten dena da... Counter-Strike bezalako bat, baina Txinako bada, eta hori da munduan gehien jolasten den bideojokua. Baina hau bai da munduan gehien ikusten den bideojokua. Bere mundialak eta ikaragarrizko audientzia izaten dute, eta baita ere Europako torneoak, LCS, zer da? Horen ja ez dakit, eta hoain estatu mailan ere egiten dute Superliga Orange edo horrelako bat dago. Ez dut usten da talde euskalunik dagoenik. Badakit batzuk badaude, adibidez Betis, uste aurten Betis ikusi duela, Vodafone Giants eta Movistar Riders, Team Queso ez dakit segitzen duen edo ez, eta ez dakit zen gehiago dauden. Baina esango nuke hemen iparraldeko zaikan, gero kasotan talde euskaldunik edo ez daugala. Igual proposatu berko geneoke Euskalteli edo horrelako bati ez, Euskaltel 8ak edo horrelako bat. Inglesez jarri berko genuke ez, bagizuen horrela izaten da, Euskaltel Wolves, baino ez, 8ako beto. Nik esango nuke, aukera no izango ditzateke. Euskaraz jolazten duten talde bat ikustea hor, itzaiteko emango luke. Hortarako, badakit jende asko ibiltzen dela, baina, karo, hortarako profesionala bezala. Euskaltel Bufaluk, balio ziak, Bai. Nik esaten nuen 8ak hemengo zerbait delako, baina, bueno, ardilatxa gutxinez, baita, edo, ez dakit, katxagorria, Euskaltel katxagorriak, holako bat. Baitu, berriro goian nago. Eta ez dakit zer jolastuko duan, oraingo honetan. Timo irikita osten maluma dute, ardilatxa, Euskaltel ardilatxak, bai. Eta idea zabaleko pegatin eramatia, adibidez. Eso bate txarra izango. Ez dakit. Edo zer gauza jolazten dute. Egia esan berdin dit. Atroskenuko dut, inorek ez duele hautatu ez. Fuera. Latzak, ardilatzak, bai. Ona, egingo dugu dokumentu bat eta prestatuko dugu eta Euskalteleri bialduko dugu, haber ze iruditzen zaioen edo. Euskalteleko norbait emeli banen balabil, mesedez kontaktatu gurekin eta guk egingo dugu marketinga edo taldea jarri edo hori dan. Timo kendu egin didate. Eta nik Timorekin nahi nuen. Eta pain ere kendu egin dute. Master G. Ez dakit zer jolastuko. Igual berriro jolastuko dut. Baina ez berdin bat. Ez dakit zer. Zerrekin daukat jolastea. Nasus bat. Baina Nasusekin aspaldi ibili gabe nago. Ez dakit zer jolastuko da, baina tira. Draven. Mesedez. Draven nice, da Draven gora, da Draven behera.
Baina topean Dravenekin jolasten da, bueno, berez jolasten badako, zuen Lucian eta jolasten, betu, bat ematek utzi egin du partida. Bueno, horako sakertzen dira. A ber, Timo irikizta usten duten, eta Timo jolastuko dut, aspaldiko partez, ez dakit ez da, item edo, artikulu jarri bertzaioen, baina tira. Vale, berriro goian naiz, eta azkenengo, bueno, orduan mele hartzen behar dute, hartu beharko dut, bueno, ez dakit. Hombre, bestela keil bat demora guztin bultzatzen, baita ere. Baina, bueno, 16garren nivela, Ekarin ez da top, Ekarin berez, ez baleman agoker, jungla da, basoan ibiltzeko da, baina top ere erabiltzen da. O behintzat, hola ikusten du, normalki hori gankeatzeko eta nola kit, abileziak kit oso gap closer ditzen da inglesez, euskara izango litzateke biego. Vale, ez dakit batek endu du, no? Ban biego eta inorek ez. Bai, oida. Gap closer, hori izango litzateke Bai, Timo. Osa, Timo libre uste baldima dute, nik Timo. Bai. Baina jolastuko dut, Timo bat... Ez dakit, Timo, ez dakit. Aspaldien ez dakit ez da guain kauza bakitza egiten duten, eta hori dena. Kasuela, sust. Timo bat. Autop izango da. Vale. Zer jolastu dezaket Timoren aurka. Aupa. Bai, Legends of Runeterra, karo, Runeterra da berez League of Legendseko lorean barruan dagoen lurraldeak eta hor gauza pila bat, eta berez mobilean eta hemen pertsonaia berdina dira, gertatzen dena da gauza batzuk pixka bat aldatuta daudela, erresago izateko mobilean ez daukazu horrelako askartasuna edo horren beste botoi, ez? Azkenean bi bihatzekin botoi guztiak erabiltzeko eta horri dago eginda, baina bai, azkenean bai dira pertsonaia berdinak. Dia joku motar, karta jolasa da Legends of Runeterra espeleman agoker, mobilekoa... Tenize jolastu berriat. Esto va a ser una Tryndamere, masacre. venga. Paparam. Tryndamere, aspaldi ez dudala jolasten. Vale. Eta... Horrelaxe. Vale, egingo dudana split pusha. Split pusha baino Tryndamarerekin. Hasiera batean berez Timo kriston paliza emango dit, baino la Jesu kristona ondo jolasten baldin badu, baino tira. Bai top da. Baino kion gero nik txikiazia egin berko nuke. Egingo dena da split pusha. Orduan ez dakit ze... A ber... Vale. Bueno, superviventzia pixka bat egin beharko nuke. Helburua linean ez hiltzea, bai, saiatuko naiz, baina tira. Distantziak ondo mantenduz eta hori dena, gertatzen dena Timok duela bere kua, da, ez gaite, osea, autoatakeak kentzen dizkizu, osea, kendu ez, osea, egiten duzuna da, bizta kendu horren autoatakeak utxe egiten direla. Eta horrek pixa bat counter egingo luke Tryndamerri. Baina, karo, nik ez dut bilatuko bere kontraborroka. Bilatuko dudana da, linea bultzatu, eta adibidez kontrakoaren basoa pixka bat sartu, linea bueltatu, eta horrela pixka bat, hori, lineatik lineara ibili. Eta, vale. Eta esango nuke... Egingo da pixkat defensiboa, si.
Hori da, horrela. Eta listo. Vale, jarriko naiz, leheno bezala. Hau... Vale, hau sendatzekoa zen. Eta... Bienvenidos a la grieta del invocador. Vale. A ber. Bai, gero bere ultiatek perretxiko... Bai, hori da, perretxiko bat jartzen ditu eta hori dana, baino... Para los súbditos. Claro, egin beharko nukena da, nik linea aldudan gehienak mantendu eta behin lineak puskatuta daudela edo hola, adibidez, behiko lineara joan eta hor bultzatu aldudan gehiena, eta nire gana etortzen direnean, behiek bultzatu beharko dute erdikoa eta erdikoa. Osa, leheno kuinekin egin dudana, bai, baina orain trindamerrek, gertatzen da, trindamerrek split pusha egiteko kapazitatea handia duela asiatikan, ba, honek min asko egiten duelako eta hori dana. Egia esan... Se han generado súbditos. Vale, AD, AP... Ui. Vale, AP egitea daukat. Buah, ez dakit ez da... Hau, egin behar dut, osango nuke. Vale, venga, osen goraka. Ta, hop. Vale, Timo ez dakit hemendik ibiliko den. Seguro eski izkutatuta da bilela. Baina, bueno. Vale, aurrenengua. Vale. Zerrekin hasiko zen. Bai, kubarekin hasi da. Vale. Bildurtu pixka bat. Eta guazen. Kritikoak. Vale, orain pixka bat superbibentziarako. Timok ez du oso ondo garbitzen linea hasiera batean. Eta orduan egingo dudana da bultzatzen jarraitu. Usa utzi pixka bat etortzen. Zaunoke Timonek ez dakila Timo ibiltzen, Baina, hori hartu aldu. Vale. Betu, bizitza sendatuta. Vale, egin behar da, nik bultzatu, itxaron. Bueno, vale. Orain, berai, kasoik ezin. Vale, pixka bai bizitza. Yumi zer batik handakoan nirekin. Vale. Ez dit importa. Sangre. Asesinato doble. Bueno, nire taldia tope. Vale, vale. Ni flipatzen nahi nauzolatzek ez duen hemen, baina. Bueno. Vale. Egingo dudana da... Aurrena abiadura. Abiadura na haudek. Hau, hau. Eta bota batzuk, eta gala. Zeba hitzeten nahi. Erosten nahi nauk eta talon. Lasai, Josu, si. Ah! Uei, barkau, barkau. Botoe emati aztu zai. Josus, fallo técnico, barkau. Pixa tonto nitxoa horri.
Bueno, esto es el galdu, A ver, se me dijo a Timo. Amasei, bueno. Vale, vamos, ¿no? Zergatikan Yumik etziak sendatzen? Etziak ulertzen. Vale, oin hasi de pixka bat espabilatzen. Hau, pixka bat hasi da bildurrekin bezala jolasturik. Bueno. Vale, oain teleport. Zago nik teleportakin etorriko kela, ez? Baina, ikusiko jo. Opa. Timo. Zergatik antzekat Yumi bat nerekin, ez didatu lertzen. Gerarte. Oai. Vale, va a seguir saltando ahí de Ken. Muerto un enemigo. Vale. Se acabó. Hau behar dut. Zergatikan daukat. Ez dut ulertzen zergatikan daukadan Yumi bat nirekin nire ondoan nazka ematen. Oiztek izerriten nahi? Etziak zeiten. Vale, oso ondoa. Ni flipa biteiat. Vale. Ha muerto un aliado.
Honak atorreketoko, ze? Ez? Baita horrek. Sendatu jak! Baina Yumi, tio, sendatu jak, ba! Yumi, ez dikai eserriten nahi, baina Yumi, mezia. Deshacer. Imparable. Ha muerto un enemigo. Josus, Yumi. Bueno. Nivelak entesizkiak. Yumi, tio. Bueno, hola, chef. Kontuko berik. Bultzazia, nere lana! Las placas de las torretas caerán pronto. Venga. A jugar. Ha muerto un anciano. Betxean nahi bere kontraborretua. Nahi diat. Lasai segitzea sekak. Aupa! Venga, team hori egurra banatu. Se acabó. Tu equipo ha destruido una torreta. Nuestra torreta ha sido destruida. Ez diat ulertzen. Ez diat ulertzen, bai. Igual teleporto ekitzea hobia izango ban, baina ez ekit, Hala ere. Jode, eski kiston bizitza pilak entzai. Nolaik posible, Yumi, tio. Osa, trindamer banauke. Osa, eskalatu berko nian, askoz ez gehiago.
Yumik, a ver, para que no se saque, no la. A ver, ba, bigarrengo partida, 89. Ostia, bestian ase baino bat gehiago gutxio bakarrik etxak. Ni enauk farmea zio, gehien ezekakena. Nere taldian, asko batikan. Bueno, asko batik ez, talonek, bueno. Zergatik nauk behatzi, Yumin gatikan, nik Yumi urtin edia, tio. Bueno, va a ser. Ha muerto un enemigo. Asesinato doble. A ver, Yumi hori zertan nahi deke, nere galdera de. Hala, venga. Destrucción. Anda, cuidado. Ha muerto un aliado. Hori salota ez diate sarritan. Tu equipo ha destruido una torreta. Claro, es que zen nivel de... Amaika, bi nivel atezen zizizken. Fallo técnico hori zandek. Bueno, este que importa, hola ikastek. A ver... Bueno, erago gaitu, pixka bat danen lapurtu, bidian. Nivela berriro irabazteko. Ze bestela... Jo, arpeiak joiat. Bueno, han behian zebiltzazti, hemen erdiran txerki. Jo gora jun, listo. Pixkat suizidadek, iten diotena, baina igualdik, ez dut importa. A ver, hau ja saldingo jau. Haur erosteko garaia badek. A ver, va, bueno. Bai. A ver, orduan orain egin behar duna azailan behar datu. Bueno, horri ikustizkia bultzen goiela. Bueno, bitartez... Nik hartuko eskit. Apare, bai. Menikah ni bilik tu. Dominación. Ha muerto un enemigo. Vale, orduan bultza egingo dut, dragoiaren ez... Bai. Bueno, nik bultza egingo jat. Invencible. Vale. Asesinato doble. Beilekoren dragoia egitea dute lasai. Nik bultzate jarraituko dut. Hori da, nik bultza. Tu equipo ha destruido una torreta. Vale, bueno, nea, etorriko etuken señale, bai. Orduan, marcha. Vale, mendik ez da bezarrez. Mendikan bat utziko dugu. Mendik ez da, hombre.
Bale, hortzik ikusi jat. Ni bestaldeak jugonok, ez bale mazio importa. Ikusitzetek, txek importa. Baita ere nauk. Failo teknikoa. Bueno. Oso ondo lagunok. Oso ze jarri dira. Bueno, velocidad hartu kia dain. Bai. Egia esan Yumi horrek edatik galdutzeko aukera da zekau, porque min bat gutxi jodek, eta hoi dana. Vale, hemendikan jetxiko gaituk. A ber, asek zeite indiken, esatez. Vale. Nik bultzaiat. Guain, beste marra bat. Bueno. Segi bultzatzen. Vale. Oidek, nik hori marria presillo hain. Tu equipo ha Vale, destruido una perfecto. torreta. Pim. Ha muerto un enemigo. Qué pesado. Teretete. Ahí va Sota del poder. Un enemigo. Ha muerto un aliado. Vale, me piro. Eso te queda. Bai. Hala, venga. Jolastera. Yumi etxak nera nekarri, Panitxak, hortizia. Gora, gona. Ragoia, eramandik. Baina hilingoek. Ha muerto un enemigo. Asesinato triple. Ona.
Destrucción. Hala, venga. Gozen nahi. Hau da txikitzea pixoten. Tu equipo ha destruido una torreta. Este ya esan honea. Se acabó. Asesinato doble enemigo. Ha muerto un enemigo. Pamba, pumba. Aupa. Gozen nahi. Venga, a ver. Un aliado. Aupa talón y esi sakortikan, bai. Se acabó. Ah. Tick back falta. Tick back falta, bueno, che, gutxi gora bera. Iepale, kasi, kasi. Bueno, eta 10 minutuko partida. Dio, luze zidea asuntua. Venga. Leno kuinekin hobeto indiat, Keep farming, bai. Ostras, a tope nintxa, power farming. Venga, va. Bueno, zuek borrakatu, nik gorekan itxek. Vuestra torreta ha sido destruida. Un enemigo. Me la suda todo. Ey.
Bai, topei. Tu equipo ha destruido un inhibidor. Mila zazpireun. Joei, topei hor nik iniat split pusha, Tope. Ai, Tu equipo ha destruido una torreta. soruz eskau. A ber, ba. Bigarrengo partida irabazteko aukera daukagun. Zer hartu dako nik egin? Asesinato doble. Igual hago toque. Total. Venga. Orain ere, makroestrategian bidez, irabazita. Bai, bueno, irabazten. Se Bai, acabó. goian. Ai. Ha muerto un enemigo. Vale, bueno, goikoa buskatzen itxek. Bai, bitartez. Orain behiak defenditu egin beharko dute, Ha muerto un enemigo. Tu equipo ha destruido una torreta. Eta nik bitartez ba, dena txikituko jate. Tu equipo ha destruido una torreta. Bai, Yumi hori ez dakit zertan nahi deken, baina... Tira. Tu equipo ha destruido un inhibidor. Eta bantxa... Tu equipo ha destruido un inhibidor. Ehei. Nik ez diat borrokatu nahi. Nire lanadek laska ematea hemen goia. Ointxe bertan. Hori dek. Toin, azken ningo pultsazioa. Un enemigo. Hala, venga. Oh, bigarrengoa irabazita. Ona. Nik etzik Yumi hori zertan nahi guan, baina bueno. Oh, bitik bi irabazizkiati. Bueno, nik ez, taldekoak, nik ez diote zerrin. Venga, a ver, talon. Irabazi, bai, nik etzekin nola, baina Yumi hori gaina AFK zitxon. Hala, bitu. Burnia bi. Ai, ostro, nekatu inauk, Vale, guain problema basekat, karo. Partida jolasten bali medeti, esetetik pasatzen aukela. Bueno, askarrian jarriko jau. Eta irugarrena jolastu, eta gero erraskin seiretan hasiko denez, ba, a ber, ematen diten denbora seiretako bukatzeko. Ikusita bain arte, 30 minutu izan direla, hortxe biliko naiz. Gero sopasen kalero, bai. Oire, bai. Amatxo maitia. Trindamer. Ez tekiat iten onak hartu izkiaten ere ez, Oske, etxekit. Basekio, bai. Bueno, bi split pushekin, bi irabazizki hau. Ondo. Azkenia, nik esaguneke kuinekin split pusha egiteko, hombre, karo, bat baten kontrako, Trindamer Robeto ze ultiarekin, 4 segundu bitartez, etzara hiltzen.
Baina Queenekin ale batetik bezala askarrago joaten zera, orduan indarra egiteko erresago dela iruditzen zen. Bueno, indarteko, split pusharen teknika hori egiteko, ez dakit. Zer pentsatu. Pentsatzen ari naiz, a ber, zer dagoen. Hor, ea partida askar bilatzen duen, eta listo. Jo, askar. Badokat jolazte ere bai Trindamer teleporterekin, baina karo, teleportea benera hilta uste dut 3 minutu terdi direla, ero 4 minutu o... Ez, bale manago, lau 5 minutu, 5 minutu. 3 segundu izatea, baina hori flasharen berdina izaten da, ez dago seguro. Ez naiz aditua, ni honeta dibertsioz jolazten naiz. Bueno, lolea dibertsioz jolaztea baldin badago, noski. Hori ere bai kontutan izan behar da. Ai... Baina, Lasto Chapel zu WoWra ibiltzen zian, ez? World of Warcrafta ibiltzen zara, ez da? Ez bali manago oker? Uste dut baietz, ez? Vale, Overwatch, hori, nik konfuntzen, wow, Overwatch, vale, nik bere garaian, ibili nintzen Overwatch, PlayStation lauerako, nik erosi egin nuen, bai, gero gratis jolaztea dagoela uste dut, baina nik erosi egin nuen, beste Started Edition horietako bat, eta jopila bat jolaztu nintzen bere garaian, baina badia urte, zenbat urte ditu jolaz horrek, ja, 4 urte baitu, ez? 4 urte, 5. Ez dakit horren beste urte dituen, 4 urte bai, izango dira, 4 urte baitu bai, 4 urte. Goatzen aiz hasieran Kriston zea izan zela, eta gero pixkanaka, erori, gero ez da jende gutxiago jolazten zuela, eta hori dena, eta guain, ez dakit nola da bilen, zemoz dago orain. Baki gaur gauza pila bat atatu zituztela, baina. Bale. Bai, banekin nolako zerbait, hori ibili zela pixka jende gutxiago eta. Guain ez duten atera berez Overwatch bigarren zatia, o bi, bentsat trailerra oso epikoa zen, Overwatch birena, hor Parisen, Genji agertzen dela momentu bat, hori dena oso, hori bai, Blizzardek egiten dituen zeak. Arazoa Overwatch bitekin, bale. Ta ze arazo ekarri du ba, Overwatch implementatzeagatik edo? Zerbait gehitu dituzte, o zerbait gehitu dute horrela, edo Overwatch 2 erosi behar da batea ere jolasteko horrelako bat izan daiteke? Ez dakit, Haren ez hitz egiten jakin gabe, Zerbait irakurri nuen bere garaian, baina, karo, ez nuen gehiago jolastu, segon nuke joku hortik handauka gala. Espaldiman nuen berriro saldu, beste jokun bat erosteko horrela. Bueno. Suposatzen da joko berri bat izango duela, hau da, erosi beharko delako, historio jokoa jokatzeko, Overwatch normalaren jokatu daiteke. Hori da, bigarren Overwatch 2ek ekarriko lukena da, izango litzatekena da, modo historia edo hori, ze bakit Overwatch batek etzuela ekarri. DLC bat baliz bezala, bai. Eske, Blizzard azkenengo urtetan, azkenengo 10 urtetan ez dutan ezer ona egin. Activisionekin elkartu zenetikan, dena dirua izan da, eta ez da betiko Blizzard hori jokuak egiten tituela kriston jolasa zirela, eta hori dana, adibidez, World of Warcraften atera zuten, espantzio pila, baina originalak oso onak ziren, baita ere, nola zen bestia, Starcraft 2 ere, eta hori dena. Baina bai, eske, Activisionek diru bezerik ez du. Reforgeekin, hori da, Warcraft 2, hori irakurri nuen baita ere, bai. Azkenean diru Blizzard Activisionekin elkartu zen, eta, karo, Activision diru sale amorratu izaten da. Dana da dirua, baina, bueno, tira. Noiz baitean, jolasten garenak ikasiko dugu. Boikota egiten ez, baina joku honak erosten eta ez hypeatzen duten joku horiek ez, horren beste anuntzio eta marketing kanpaina ikaragarrekin eta hori dena, baina tira.
Ume pila bate jolasten dute, ume pila bate kontsumitzen dute, eta adibidez Fortnite bezala, eta horrelakoak. Baina, bueno, gustuetako koloreak baitugu, beraz. Atrasken dukean, batzak izan. Deja que yo termine con esto. Beto ekarin, Yasuken dute, Samira, mira, waka, hei, ez dakit zer jolastuko duan. A ver se... Ostras, John ere baik edo Bolivar, Belkoz, Ilaoi. Nik ez dakit zer jolastuko duen. Timo! Ez dakit. Timo bat edo, bueno, a ver se txapeldun hartzen duten, irutzen top dena, eta igual behin bat aterako dut. Maokai. Behin bat jolastuko dut. Baina teleporterekin. Maokai, Bukon. Ufa. Ez ditutan. Bai, aldatu ditut. Batxen. Beti dago denbora gero aldatzeko. Tiripi. Hase. Eta Diana. Vale, top, izango da Maokai. Basoa Bukon. Diana erdia. Nik hartuko dut tankeri gabe, igual du. Hartu behar nuen... zen hartu behar nuen. Behin. Persigamos a los que han caído en la oscuridad. Eta hartuko dut... horrela... Eta... horrela. Nik uste... probatuko dut. Ez dakit hori den... Kaixo, Miss Fortune. Miss Fortune ez bai, baina topen ari naiz jolazten, Arkuso? Arratzaldeon. Eta beak nola Maokai hartu duen. Horrenengo nibeletan egurra emateko kera daukat, eta nik daituan armenekin badaukat egitea disengage esaten dena, ez? Disengage hori, pixka bat urtiratu eta iesi. Nire kuarekin eta horiena. Vale, oain partida jarri dut, ez zaitaztu, eskerrik asko txat. Bueno, a ver, partida nahiko, laburra. Orduerdi batean bukatzeko aukera dudan, orduerdi 35 minutu, eta horrela gero jarraian, emango diot paso errazkini, 6etan hasten dela. Jolasten, uste dut, Watch Dog 2, eta jarraian jolastuko dela Rocket Leaguera. Beraz, a ver, paso ematen didan. Bestela partida bukatu bezain azkar, egingo diot paso berari, Noski baietz. Hau da, ase bat dago, talde horregatik joan naiz. Gaina proiektu ase dauka, oza, bueno, ez dakit ba. Bueno, oraingoz, bitik bi iragazita, 10 jolastu behar ditut jakiteko zein den nire demora liberretako posizioa, nire liga, ez? Lehen urtean uste dut brontzea 3, brontzea 2, brontzea 2 edola iritsi, utzi zidala, baina, karo, lehen urtean gero aldatu zuten, ez? Burniara, holakon bat, bueno, bale. Hasi salvaje baita. Nik ase pila erabiltzen dut, aramean tokatzen zeganean oso divertiga izaten da. Baina, jaraz egiteko, demora guztian torre azpian eukitzeko oso aproposa da. Kontu zibil behar dena da... Ostras, aiora probatxoak rai bat egin dit 6 pertsonekin. Ole! Kaixo, arratzalean, eta ongi etorriak. Mila esker, aiora probatxoa. Maokai. Egurra mateko. Vale, egingo dudan da... Vale. Korreka iesi, hori bai. Eta ez dakit... hau da... Zango nuke honekin hasi behar dudala, ez? Pirueta eta... Honekin hasiko naiz, badazpara hemen jarriko naiz. Hau,
babesten. Arratxo nereno, kaixo errazkin, zeiretan hasiko zara ez, partida batxe hasi da, baina pentsatzen nahi dut ordu erdi baten galdu dudala da, eta horren egingo dizut pasara, bestela bukatu bezain pronto egingo dizut raida eta listo. Zeratuko naiz aleten azkarren irazten, oaingoz bitik bi irazi ditut, 10 jolastu behar ditut, eta bitik bi. Pixkana. Egia esan ez da gehiena jolasten zen jokera, bueno, ona ez, lagundu egin telko, Behin vampira harraparia, bai. Jolastuko dut behin bat, pixka bat, Maokai daukat aurrean, eta ez dakit nik oso ondo halko dudan, baina, bueno, Maokairen ultia ekiditeko, bueno, zoza asmatuko dut. A ber, nere teknikan baliatuko naiz. Vale. Egingo dudana da... Ez dut linea bultzako, Maokai ikusteko nun hasi den, gorrian dirudi, hasi direla, hortik etortzagatik pasatzen zeik hori. Nik pila bat... Mordekai zer deketa, no? No, agua, Mordekaiser. Mordekaiser? Maokai esaruan. Ni konfundutak. Mordekaiseruan Maokai empatez. Oh! No. Ez da, hogaizki, aurrenengo ataka. Bai, lehenengo dola eta egurra banatu. Hoixe, intziot. Vale. Txitiristen, beraz, ala. Vale. Oso, ondo. Behin. Bueno, Mordekaisek gero nivela hartzen duenean arriskutxe izango da, sartuko dit bere ultian dela gazteleraz deitzen, nola zen da? Hildako ere reinua, edolakon bat da, euskeratuta izango izateke, eta bat-batein kontra, baina bueno, hemen dudan arma honekin pixka bat urtira belta, honekin inbizio libertu eta honekin bueltillo batzuk eman da, akaso libratuko nintzateke hasiera horretan. Ahí. Lasai, txo. Vale, ahí. Vale. Ha muerto un enemigo. Lasaiteko aiz pixkaten. Para. Vale, behar duana da. Joa, bidera. Ze crack, keba, crack ez ez, inizitu txarra nahi, zontan. Gertatzea beha dela melee eta nina izela distantzira eta berdun berez bentaja daukat zentzu hortan, baina gero beak indar hartzen duenean erritik ebakiko nago, Ez dut ikusten behien... Vale. Utziko diet horrela... Ez dut ikusten bereien zean ondakoen. Baso zaina. Kaixo jargi. Arratzaldeon. Hemen txari naiz klasifikazioak jolasten, 3. partida. Oraingoz bitik bi irazita. Eta pixka bat haueto farmeatu berko nuke.
bestela, izorratuta egon naiz. Buf, baletian horbeian ikusten dut. Vale, jarriko dut hemen belarritxo bat ikusteko, norbait detorren edo. Para. Vale, pixana. Vale, ez da kalpresarik. Paliza, mate zut. Vale. Ez dut ikusten... Maokai behiantziok. Ez dut ikusten behien basoko... Oh! Aupani! Nola maietetik... Aife, bai, nik ez tegizein jaten horre. Aia, macho. Botoitan nahi ematian zea, gaina... Bueno, ez da importa. Gaina tanak etorri dira nire kontra, asike. Maiana hori, partidak irabazi edo galtzen joaten puntuak eman edo ken egiten dizuzute. Orduan, maila bakoitzan puntuazio bat lortzen duzunean, ematen dizute igotzeko aukera, orduan jolasten dizu partida batzuk igotzeko, edo bestela zuzenean jetxe egiten zaituztek. Oraingo honetan, 10 partida jolastu behar dizu zure lehenengo zea jakiteko zein den. Basea edo hori. Nondik hasi, txapelketa. Pixka bat jakiteko zein den zure maila eta hori dena. Bueno. Berriro. Emma, lleva. ¡Ya! Ai, flash emate zionei gabe. Ne kulpa izan dek, guztiz. Gaizki. Aurrenengo eriotza gain dit, baina geho jaso besteik ezin dingu. Ai, nire kulpa izan dek. Fallito! Bueno, lasai, ez ez errentatzen. Oso gaizki ari naiz. Bai, bueno, behar ez da bideoso fin. Ai! Opani. Ai. Ha muerto un enemigo. Galdu idea irabazi, beti... Bai, hor txikitu indea. Bai. Baina berez... Atakatu gabe geltu nahizelako izan da, Osa, nik irabazteko aukera nuen, baina ez dut ondo jolastu. Eta, listo. Osa, ez da besteik. Horrela ikasten da, pixkana. Vale. Haha! Oain bai. Erdino gaizki paretaren kontra jarri. Behin baten kontra ezin duzu paretaren kontra jarri. Vale. Vale, abidura gehiago behar dute. Ha muerto un enemigo. Maokaiek oso ondo egiten duena da. Epa. Garbitu. Beraz, irabazteko emerretakatu eta edo bultza eta mantendu. Vale, berreskuratu. Vale, orain bai ondo jolastu duela. Orain bai, orain bai. Muerto un aliado. Nere bila zentazte ikustea, eta ez? Bale, me han hecho cocker, ez diatu ikusten nulteken baso zaina. Vale, banitxek. Banitxek. Vale.
Vale, ondo. Berko nukena da abiadura... hau. Baina abiadura behar dut. Eta... Vale, orengoan bai, Aupa, Arkuso, lolerazo, animo, partida bikaina jolastu. Ai, Ha muerto un aliado. bueno, a ver. Ha muerto un enemigo. Ha muerto un aliado. Jesús. Hortik egoek. Oengoan ez diat ondoin. Oengoan harrapatu ziak bai. Ai! Caso en la Rusia. A ver. Había dura que llego. Vale. Vale, se lo saco daño. Distantziak hobeto mantentu beharko nituzkela esango duke. Salditeria. Para papa. Ha muerto un enemigo. Ajá, vete a salir un chichón. Ade Sakurra. Joko zikinetan. Se acabó. Ha muerto un aliado. Ahí la siok. Non tio. Vale, ahora chichón. Vale. A ver, au. Saldo. Vale. Ay. Dicho ningo ya. Igual vaya.
Vale, mordeka izartikzio. Eta bestia jungo ban, edo hor segituko. Bueno, un pilazeta. ¡Ah! Cago en la Rusia. Nere kontra dituke. Seguro aski izaitukela. Vale, siempre amigo. Vale, vale. Vuestra torreta ha sido destruida. Ai, bane, sai, egon goitu ala petotenin, Ha muerto un aliado. Bueno, Se acabó. Se jontan aquí lo se ve. Vamos a verlo. Para, pa. ha muerto un aliado. Hostia, mate, ese que maten, Bueno. No, teleporta ibilik. A ver, va. Bueno. Aldean gai hau, txo guzti. Vuestra torreta ha sido destruida. Hemendik etorriko kela. Irurak hemeni. Josus! Bildurra sekateki. Tegi zeba, Bildurra sekateki, danak nere kontrasetos diki. Nik ez diate zerrit, eutzea ze pizkaten lasei. Ha muerto un enemigo. Se acabó. Bueno, os dijo horrengaski onda bi... Bai, pixka gehiago. Hombre, vale. Oe, ez dirik eta zer ematen. Para pa. Bueno, apagaré ánimo. Venga. Vale. Mierda, me bota que llevo. ¡Wow! Vuestra torreta ha sido destruida. Un aliado. Dios, se renta Tu bicha. equipo ha destruido una torreta. Ha muerto un enemigo. Vuestra torreta ha sido destruida. Ha muerto un enemigo.
Saya, zioek asuntu pa, motel. Se acabó. Vale. Baina, hostia, bultzatzen. Dios. Bueno, ulti llegado ya. Pototo. Vale, ya, aupacicat, Josu, uite, jaso de repente. Ufa. Partida hau ez jatuzte irasiko jabetendikan. Baina bueno, ez teik importa, tio. Osa, bi irabazizkia garrenengua kuinekin jolazen eta bigarrengua trindamerrekin. Zer, nize. Ai, lasa, motel, hildan itxok. Aldieten egiten, auki. Ai, nerviosos jarri. Bueno, baina, hirugarrengoan minen goiat. Torri. Toma! Baina zertan izate, tío. Me piro. Asesinato triple. Tu equipo ha destruido una torreta. Parkour al red. Aupa. Ánimo. Venga, guasen aurrea. Este tinori ikusten. Bueno. Pasen split push pixka bat egitera. Bueno, hemendikan jarriko dut loretxo bat. Epa. Esto no pillo, vale, chicones, ¿qué? Venga. Pasen bultatzea, mierda. Ahí va, venga, torri, vera. Pum. Tu equipo ha destruido una torreta. Ha muerto un aliado. Venga, opa. Pam. Hortako seka teleporta laguntzeko, motel.
Parapapam. Venga. A ber, erosiko dut orain bai. Hau. Eta... Ea, ba. Ufa, partida luzatzen ari da, tensioa. A ber, serietako bukatzen den edo ez. Ona, ona. Hortik etorriko dire dirudi. Nik bultza inberdit. Betxeak esarrek importa. Bultza bakarik. Oh, tia. Hoidek jasot. Ufa. Ona. Bueno, ultiak nerekan. Ona. Neregan gaztatizketa. Ondo, bueno, ni ez naiz ondo, iru zazpin joan, nik aldeten aitet, baina, bueno. Eskarrik asko jarri. Aldetena. Bai, ondo hiltza, egia esan taldekoa bastante potente idea. Egia esan Silas hori dijoa pegan, esaten dena. Osea, ni pein ez dut askotan jolastu, eta igartzen da, porque posizionak eta hori dena akatxpila bat egiten zinez, baina, bueno, hola xe ikasten da, ez? Arituz, vale. Utziane. Bueno. Ea, ba. Vale, hau ez da egin behar ez dena. Baina tira. Bueno, ni hemen digango naiz. Bueno. Vale. Eskerrik asko. Partida gogorra dijoa, A ber, este tiña... Bueno, Mordekaiser hilda dago. Eta bestiak ez ditut ikusten. Vale, ni hemen diga joango naiz. Hemen jarriko dut beste bat. Bada espada. Este tiñot ikusten. Vale, urrutira. Hombre, beto Maokai. Ez ditu konturatuko ikuetaz, ez? Bostak nere bila, Mani txekian, etorriko ituala, baina, bueno. Pixkanaka. Estrategia latiko dut momentu txo batean. Hau saldu. Eta honekin horrela, abiadura tope garbitzeko, eta hori dena. Oain teleport daukat. Eta igual erabili eta onera joango naiz. Igual, akaso, ez da okit. Ha muerto un aliado. Bueno, ez. Se acabó. Bueno, o bai.
Asesinato doble. Anitzek. Venga, voy. Ha muerto un enemigo. Se acabó. Tu equipo ha destruido. Vale, no hay. Esto ingetu que esango nuke, eta mantxek. Venga. Vale, hiru hilda zeudek, Maokai ikuste jat, ez dioten ikusten dek. Ez dioten ikusten dek. Bestia. Fine bene. Fine zatek ona edo borrokatzeko. Atzekit. Zesan nahi dien, baina, venga. Bultza ezagun guztiok batera. Vale. Venga, ahora te voy a traer. ¡Ah! Beti nere bila zetozti zat. Beti nere bila datoztela dirudi. Ez dakit zergatikan. Farmea gehienan ni daukat, bai, silasekin batera. Nire taldekoa. Bueno, hiru behatzi, bueno. Nik zulu hain dit, baina igual ez teknikoa 10 minutu lastatxa, Vuestra torreta errazkin azteko eta hainikan partida jolasten. Ufa, tensioa. ha sido destruido. Tensioa nagusi. Igual galdu ite jau. Baleike. Ha muerto un enemigo. Oez. Ha muerto un aliado. Asesinato triple. Ona. Asesinato cuádruple. Venga, ustedes pentakill de creo, ¿no? Aniquilados. Oh yeah, bai, hoi de palizai. Si las hause masiak, hogeita mar, emeretzi bost. Vale, normal. Tu equipo ha destruido un inhibidor. ¡Ole! ¡Ole! Chiquisillua, venga. Asesinato doble enemigo. Va, y de repente hor. A ver, no la nauk. Bueno, bai. También se. Bala, abiadura neko daukat, hori dana. Oain teleporta daukat, beraz egitea daukagu zerbait, A ber. Egingo dudana da, bultza. Bean. Bai.
Eta borrokatzen ari dimitartean nik bultza ingo, ja, eta gero bultza ingo, ja. Ya está, hori da nire teknika, bultza. Ez dut inor ikusten. Bat birun lau kontatzen ditut hor. Marcha del enemigo. Muerto un enemigo. Asesinato doble. Asesinato triple. Joder. De repente. Vale, venga, nik zuluete segitu behat, pixkana. Venga, va. Tipita. Oh, txikizillo indi, vale. Nik zulu ingo jat. Tu equipo ha destruido una torreta. Vamos a baspare. Bere korreite kanjatu mitatean. Tu equipo ha destruido un inhibidor. Vuestro inhibidor se regenera. Ha muerto un aliado. Vale, venga, a ver serietako bukatzen egina daukazue, bueno, a ver, hendikan teamfight txar bat eta danok zulora goaz, egia esan da. Osea, que hortxe dago. Egia esan berez presioa bere dute, baina, bueno, nik egingo duena da orain aludan gehiena bultza. El inhibidor enemigo se regenerará pronto. Vale, kontuz joango naiz. Leku guztiak eta danak kentzen. Bituzak. Eskerrik asko. Bazet horrekin izekiten bat. Ha muerto un enemigo. Vale. Hori dek. Asesinato doble. Bufa. Oh! Hirugarrena! Eta justu denboran. Ai, ama. Vale, ez da egite errazkin dagoneko martxan jarri den, edo bez? Baina, bueno, honendikan badaukagu denbora, posilas hau izan dek. Ufa, egurra banatikena. Irutik iru, bai, Nitxok, hola, enoke kabitzen ere barron nian, txabal. Bosta mar azkenian, baina betu, eso segin diu. Ai, bala letxe, bale. Ona, bai, irutik iru. Oaingoz, Burnia bi. Osa, liga bajuenetan dala Burnia bigarrena da. Osa, dado, lau, iru eta bi. Oaingoz, iru irabazita. Irutik iru irabazita.
Ez da ziliste, urrengo guztiak galdu ingo izkiat. Seguru nitxok. Vale, begiratuko dut ea errazkin martxan dagoen momentutxo batean. Eta ala baldin badago. Bai, 10 partida dituk, bai. Eta 10 jolastu berri da, baina bueno, bai, jene asko ibiltzen da joko ontara eta pixka bat bizi autota daude. A ber, begiratuko dut momentutxo batean ea errazkin martxan dagoen. Eta errazkin... Oraindik ez da hasi, ez? Errazkin ez da hasi oraindik. Errazkin 0 sortzi. Uste dela, ez? Ez bali mena oker. Bai, hemen dago. Oraintxen ator zuzenean. Vale, oantxe jarri di minutu bat. Vale, perfecto. Bueno, egingo dugu... Oraintxe hasi da, errazkin, nik ikusten dut hementxe daukat, zuzenean, beraz egingo diogu raid bat, a ber, nola zen hau. Raid... Errazkin 0 sortzi. Vale. Eta... Iniciar raid ahora, eta principillos... Beregana joan gara, ja da. Bueno, nire partetik besterik gabe, urrengoan gehiago egon gara. Izan untxa, aio!